Aupa, kaixo, ongi etorri nire kanalera, ongi etorri Mario Kart 8 Deluxera. Nintendo Switchan jolastuko gea gaurkoan, da ingo den miniserie bat pantalla guztikin, eta un jugador da abiadura 150ekin, bale? Horrekin ingo de kopa bakoitza kapitulo bat, daude, zenba daude, sortzi, 10 kapitulo 8. Da bueno, pixkat egonaiz 50 jolasten da onlineen, da 150eko utzi dut kanalea ekartzeko, eta 100eko ez dakit ekarriko duten, ez gero aurrago ikusiko dugu. Eta bueno, pixkat jokuei buruz, ni jolastutan ekan Wii Uan, baina bueno, DLC gabe eta hoi, diala zenbat pantalla gehiago, 16 pantalla gehiago diala, eta pertsonajeek, da, bueno, gauz gehiago daude. Así que ingo dugu goi, da bertzen zateatzen da. Bueno, hasiko gaukeratzen, ikusten zuen daudela pertsonaipia, nire Mario Karteko pertsonajea da Yoshi. Eta koparo ingo dugu kolore bat aldatu. Bueno, hemen desblokatu zaizoze. Hemen interesakezu konfiguratu zure kotxea. Ni dakat hau, Splatonen kotxea dela, kurpil normalak, da gero, hau igual dit. Zein bat, hau bestia, zit asko. Hemen ikusi daiteke, abiadura, nola aldatzean, eta holako gauzak. Ni hola iten dut. Berez abiadura potentegoa jarri nezaken, baina bueno. Printzipioz ondo moldatzen daiz, gero igual aurreago aldatzen jutegea, baina ez dakit, ikusiko dugu. Bale, holaxe, eta kopa. Hau edia kopak daudenak, eta txampiñoia nahingo dugu, ontsuana. Eta horrekin hasiko gara leheneko kapitula, iruditzen badizue, motxak izango, ikustezue tite ingo dira lau pantaiak, azkarra dira, eta xarretuko gara denetan lehenengoa gehatzen. Eta kopa urrezko kopa 3 izarrekin ematen. Iten da klasifikatoria bat, puntukin, da dena lehenengo gehatzen bazea, hoxe, hau da pantalla erresinetariko bat, espero lehenengoa gehatzea. Bizten baki atetzen, zapaltzen bai eta zele daudeai, turboakin aldatzen naiz, eta gaizki eman dio, oso ondo hastegea, de puta bat. Eta bueno, jokune dakana da, inoiz azele daunea ez dala askatu beha, eta derrapek erabilik. Bueno, platanoa tokatu zait. Handa otoa, platanoa jarri detatzen, oskola botatzen badiate. Leo bere esitasun bate bai da, 2 kaja daudela, Wii Ukoan ez zauden. Ondo. Vale. Honi aurratiko jot. Zuzenez, dale. Txampona dakat. Txamponak mini turbillo bat ematen du, besti gabe. Venga, lehenengo hauaz, hola mantendu garria. Zaila da, mantentzea, nio mandan beha. Kaka. Bueno. Ez zuen errapiak da nola iten dian kurbetan. Bomba bota etartzeaka, bazpa, oskola bat aizian nire gana urbiltzena izan, da bazpare. Todo platano karreteran. Egon duguaz, tartia atea, bastante ya. Bida mapan. Lasai hor du. Gero da, objektu bat dala oskola urdina, juten dala lehenengoana, eta eman iteizu. Eta hori izaten da, kriston putada. Eta nire gana dator oskola urdina. Gustazu ez, mapa nola datorren nire gana. Bueno, baina tartia eta aiet, orduan. Gaizki ez. Tximista bota jate, txikitu itei. Lehenengo. Bale, gero ikusi daitezke momentu honena, karrerakoak. Urrengora jungo gea, azkarrengo iteu. Izango ja 10 minututxuko kapituluak, asko izango, asiketita grabatuko dut, eta hastian bat jarriko dut.
Vale. Parque acuático. Guain aber atatzen zaiten ondo irtera, ondo atatzen nahi zen. Oai. Hoi da, ikusi zuen turuak inatea nahi zela. Horra Donkey Kong. Txamponak ez duzertako balio, tio. Kakaba da, donatzen zaizunen kakaba da. Hemen, uste zo kurpillak aldatek ala, grabedadean arabera. Leku batzutan ez dago grabedadeo. Vale, ondo. Hemen kurbak ondo eman, horlaxe. Ikustezue, depende derrapia txispa kolorek aldatzen juteia urdina, horia, urrezko kolorea eta arroxa. Horrek esan nahi du turboa, handigoa o txikigoa lortzen duzu. Guain urdina, hori da. Guain lortuko dut hirugarrena arroxa, kurba hontan, lortzen da normalez. Bueno, txikitu indiatelako. Uste oso urdina dakatu hain. Guain horia. Eta guain arroxa. Hala, oskola bota diate. Betikoa. Eta beste oskola bat. Hemen etza liberatzen, uste zuen... Gehi da hona izan, batzutan Mario Karrola da. Hor txampinoian ikan. Lehenengoa goaz, oendik tartia dakau bigarrenakin. Tinta bota jate, ez eta zer ikusten. Vale, platanu batzien jarriko. Hola, zoze bota ezkeo, botatzen baiate. Jo, oskola ez. Katxiz. Eskerrak tartia dakaten, bestela aurretik deiaten. Vale, lehenengoa. Ja erdi, pantalla erdikin diteu, 30 puntu, lehenengoa goaz, klasifikatorian. Sondo, Josi. Venga, urrengoa. Oso adiktiboa da jokoa, oso. Onlineen pike batzuk. Eta lagunekin jolasteko existitzen dian jokutatik onenetarikoa da. Bale, hau pixkaia komplikatukoa da, pantalla hau. Besteak bastante errexak. Lehenengoa katatzea gainea, irabazin daulako. Kendu toak, inen paretik. Zauze botako jate bain di. Uste zen kurbak memoriz dakizkitela, hau Wii-ua asko jorazko, no? Eta aparte jokua batzeko ibili naiz. Bida, kagada. Non bidatzen mapa eta holako kagada ditut. Bale, oskola botat diate, baino nekan platanu atzean jarrita eta ez ditez egin. Berriz platanua. Lehenengo kopak igual bai dala pixkat aspergarriak eta gogozti lehenengoan ijoa. Gero zailtzen dijoazti. Eta seguraski batzutan azkena eta olakatuko naiz, Hone, tartu bikoa. Ondo. Venga. Saltotan ebai ematen bai hau derrapeko botoiai turbito bat emateo. Venga, azkeneko vuelta.
ondo. Ondo guaz. Eskola urrina botatzen ez diaten bitartean. Ai, ama. Vale, ya está. Berengoak. Venga, hurrengoa. Azkena, lehenengo agentu behar dugu, Vale. Hau pixka zailagoa da. Behan du zapandu jot. Joder, justu hartu behar nuen hartu hit. Ondo paretek. Hala gustatzen zaite. Vale, platano batzen, defentsa. Vale, hiru platano tokatu zaizkit. Platanoa konto. Horrekin ere kontu. Ui! Bota inditu, zera ziaten gorputz guztia tapatzen platano. Bota diate ikustezu, Hoi berez, deusestatu daiteke, neuki behar da objektu bat, agertokatzen zaiten egunen baten. Hala, buzgolailu bat bezala, horako zozen. Begizazki zer da. Eta okainen dakazunen zapaltzei jozu, eta eskola juriten dut. Leguan deskubritu nuen, Wii-uan enekin, justu eskola bota jate, gorria da zuzenen dijoana pertsonaia hortikan jungo da. Gorria, nintzen bezala esaten da, zuzenen dijoa aurren dakazunan gana, berdeak ez daka ez dijoa zuzenen. Zuka apuntatu bat zu berdeak, inoain dakazenakin, zuka apuntatu behar duzu. Eta, ja, hirugarren multa da ez, bai, atzea dena. Eta listo. Lehenak, 60 puntu. Olain behar dugu kopa guztita. A ber, aldun. Vale. Da laburpena horra botai, urdina. Gero seguraski bai online batzuk ingo ditek, Piskaia hobeto nabienen. Ba hoxe kopa, hortxe do. Hiru izarrekin, Bale, txamponak hartzen jutez eta gauza desblokeatzen. Ez dakatu hain didena desblokeauta. Bueno, eta hoxe, gustatu bat zaizue manlai, suskribitu kanalea eta idatzi komentario bat. Aber ze iruditzen zaizuen serie berri hau. Beste baten gauda, venga, gero arte, agur!